Letaginak grabatu genuen 2015ko urria da azaroan artean urtzi izagaz Bilbon, eta ideia esan zen olako zeozer zuzena egitea, baita ere kutsu iluna dekona, eta, bueno, 6 kanta diraz, eta ez direz 15 minutura bere heltzen. Diseinuari dagokionez nahi izan dugu apur bat ezberdina egin eta eskuz egindako gauzen balorea diskoan utzi. Do it yourself filosofia. Arnasa da, igual epeko kantarik errepresentatiboenetako bat, bideoan, hori gure izan dugu reflejatu. Kantak dekon iluntasuna, baina baita ere joko txiki hori. What?